Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Umorea, ironia, autokritika eta gizasatira batzen dituen saiora. Eta gaur beti bezala gure saltzeroak hemen ditugu, gure kolaboratzaileak, Oskar Estanga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Fernanda Bustegi, hori da, arratsaldeon. Eta bueno, gaurko gure gonbidatua Urko Osko, eskerrik asko tortzerrean, horregon naiz zeta bakoitzak ebiltzen dugu. Bai, eske bizkaita gara nahi zigarri da, esaten dut. Dena naparra gara, Ah, bueno, hori ondo egon da. Ongi da hori ondo. Arazongi torretzara. Asi da hona mandu, Ja maite zaitu, Naparra gara, hori ondo egon. Ni ondo egon da naiz, baina ez zaite importatzen, naparra izatea, Osa, usatzen zaitu. Errandu gara, nahiko... Beti pentsatu dut, Nafarrotik... Bihotzetik esan da. Bai, Nafarroan iretzat beti izan da. Barkatu. Nere begarri ez dut. Euskararen jaiotza. Barkatu. Horixe, eta Nafarra gira bat. Saltzero, ikusten duzu esalago saltzeroak diren? Presaude gurekin egoteko, ezta? Alegia, zirikatzaileak esan izan unu nahi. Ez que esan du, saltzeroak esan hori ditut, baina ez dakit zirikatzaileak saltzeroak, bueno, ikusleak, berak pentsatuko du, zer zareten, libre dago. Eta norbaiten asmatzen badu, mesedez, idatzi, hori da, argitu dizan. Hori da, baina, bueno, orain guazen amaiakin, aberse kontatzen digun, zean beste gauza, ekarriko digu, ikusiko duzu. Kaixo guztioi, zer modu zaudete eta zuri Urko ongi etorri gurera, ziur arratsalde polit bat pasatzen duzula gure artean. Ba, gaurkoan nazioartetik haratago doan gai batekin hasiko gara, Martera joango gara hain zuzen, eta ondoren handik salto Groenlandiara egingo dugu. Espainiar estatuko gaiari dagokionez berriz, nola ez, Casadoren master misteriotsuaz hitz egingo dugu, eta Euskal Herrian berriz udako jaien inguruan. Nafarroako albistei dagokionez Aur Lapurtuen kasua eta Lizarrako Sanjurji eskulturaren inguruan hitz egingo dugu. Kulturan berriz Euskaltzaindia izango da albiste eta kirolean Cristiano Ronaldoz hitz egingo dugu. Ondoren, asteko irudia eta amaitzeko hain gustoko dituzuen bitxikeriak izango ditugu. Bitxikeriak beti gustokoak ditugu, ezta? Bai, nahiko gauza bitxiak ziren lehenagotik ere, zola... Ni dena eskerrak amaiari enteratzen ez Euskal Herritik kanpora zerari den gertatzen. Zerari den gertatzen. Ere etxetik kanpora bestela... Bai, oso ondo etortzen da hau, Bai, ni galare, arrisku puntua somatzen diot, Martetik Groenlandiara salto egitea, nik uste, hoi kontratuan ez dagoela, ez? Hoi da, arrisku kirola, ez? Hori puentin da, ala. Euskal kultura da arrisku kirola da belez. Euskal kultura. Martetik puentina egiten dute Groenlandian, baina, bueno, guazen orain zurekin, desiatzen gaude jakiteko haber ze gauza kontatzen diguzun, ze zelekulako arrakazta aukiduzu ez da, kantua proiektua, konta diguzu haber zertan datzan, eronondik datorren ideia. Ba, sortu nuen 2011an. Nerak eta biok, ba, gurasoa ginen eta irakaslea gara. Eta ikusten nuen, sumatzen nuen, zerari falta zela euskal alorrean edo, euskal kantak beti bakarrik zuen porrotz, piritz eta porrotz, eta gual txirri eta mirri, baina beti berraien farra da, ba, jotzea eta hori guretzat ez da, ez da, ez da, ez Imanol Urbieta ere ja nahiko kadukatua, ez? Ba, baina, berra, mantentzen da hori, eta hori, pentsatu guen sortzea, ahora, euskal asko zerbait, eta pentsatu guen diska bat egitea. Bino, eskuetatik joan zitzaigun eta azkenean, pues ja, bosgarrena edo. Bosgarrena, abian da. Ja, horren beste kanta. Ja, izena aldatuko duzu ez, ene ba da. Bai, beharko. Osa, bosgarren orduan. Kantu berri pila bat zartu dituzu ez da, eta letrak bai oso zainduak dituzu, nuna inspiratzen zarete, ero... Pues eskolan, batez eskolan. Eta atxean ditugun fierekin edo, bihurriekin. Eta beharretan azkenean, pues, joan behar dute komunera, pues, horren inguran kantu bat.
edo laguna zaintzeko edo horrelako gaiak ateratzen ditugu. Osea, zure bizitzan, ez? Gutxirago era sartzen, ez? Era, pasatzen zaizun gauzak. Ez kontatzen ni bizitza. Zure bizitza gomentzat, ez? Hori, eta gura bueno, sartzen. Aurrentzat, eta ez hain aurrentzat sartu dituzu bai koreografia asko, ez da? Bai, batez ere aurrentzat. Batez ere aurrentzat, baina bueno, guri ere bai, gustatzen zaigu bai, ez? Gurasoei, bai, batzu, ez nagusiei. Bai, batzu, makurra dira gaina, bai. Aurrak beti hobea dira. Igual Euskal Herriko makarrarik makarrenak ere bigundu izan dira pixka bat aurren inguruan, ez? Edo guraso izaten direnean, edo hor pixka zeditzen da, eta benga... Igual aurra makarra bat. Batez ere aitak beti uki dituz, izan duzu ama ez, barraren ondoan, ez, egoteko hor dantzan egin gabe, eta ez, batez ere... Bai, Euskal Herria bak mutiak, mutiak, ez, orain gazteak badatoz, dantza gehiago egiten dutenak, ez da? Zuse dantza, ez? Ba, bueno, reggaeton eta horlakoak, ez? Bai. Bueno, baina, bueno. Hene kantak, hemen, ari zarete oso funtzio garrantzitsua egiten, ze ari zarete jartzen euskal ereduak, alegia gure kirolariak eta pelotariak, eta dantzatzen, eta, bueno, mugitzen, eta, bueno, bada, jarpen, ez, bada mugitzea, ez? Zaiatzen, bai. Bai, mugitzea eta dantzatzea, ez, batzutan sinonimoa dire, ez? Horrela nola animatuko ditugu? Sinonimoa dira, oida animatzeko. Denak balio duela, denak balio duela. Eta, azten ari garela, eta. Lazai, zuek ez dantzatu dakarri. Aramurdu eta labaka, ez? Bai, bai, bai. Hori dantzan larri. Zaitzen, bai, aramurdu eta labaka dantzan larri. Baino, ordua. Hori tortzen San Fermietan eta oso ongi pasatzen dute. Dantzan, hor bai dantzatzen dute. Bai, kamara gabe, ez? Kamara gabe. Eta, broma, oso funtzio garrantzitsua egiten ari da horretan ere nekantak, ez? Eta irudi hori ematen, eta herriko itasunetak, eta kantuan ere, ez? Ba, kantura gonbidatzeko, edo zein, ba, guraso, familiako, aur, eta mugimendura, eta eskolan ere, ez? Ba... Eta interesgarria, ez? Eguneroko bizitzako gauzak, ez? Nik uste dut, betiko eredu batzu ditugu, edo erraldunak, edo... Eta nik uste dut, bai, ez? Jende guztia identifikatzeko, ez? Batez ere, ez? Gauza errezak, eta jende... Eta dantzak ere, ari gara horrein ikasten beste alor batean, ba, burmuina eta bi hemisferioak elkartzeko, ba, ariketak erai dantzak egiten ditu. Horrelako gauzak eta aurrentzat oso baino garaia elkartzeko korpo kai oso hori. Osea, que koreografia daude oso ondo pentsatuta, eh? Bai, bai. Bai, bai, ematen du errezagoa dela, baina begira, eh? Hori da. Eta, bueno, bideoklipetan hanbeste aurpegi ezagunak daude, zelan lortu duzu horren beste... Ba, lengo izkan, lagunak. Lagunak. Eta ero horren bitartez, ba, besteak, eta ja, igual, helduek badaukate aurrak, eta oso erreza elkartzea. Osa, ate asko jo izan behar dituzu, ero lagunetatik lagunetara izan behar. Ba, lehiko ditut eta ate guztiak, esetza badut. Esetza badut. Osa, ausarta zara bentsat, ez? Oso, bai. Zinen balutxari, bai. Eta, bueno, zaudete, web horrian ikusi dut, Euskal Herri guztian zehar ari zabiltzatela, ez? Osa, que... Ba, libili gara, ja gelditu gara. Ja gelditu zarete? Bai, baina zera ja bukatzen dizka berria, irakaslea ganez oporretan gaude. Ah, jode, derra txoioa, eh? Ai, ai, Nafarroa festetan, eta... Ala, txoioa, berri, bueno, irakaslean defentsa, mese. Irakasleak, baloratzen dugu zuen lana. Baloratzen dugu zuen lana. Ei, baina oporrazko daukate, bai. Ala, baina behar dutelako, aguantatu izan... A, besteak ez dute behar, ala. Aguantatu izan... Nire lagun batek dio, nire lagun oso azkar batek dio, hemen, gaur egun, ia inork ez du ezer oparitzen. Eta nire lagun batek gara zendu. Aski zer nuen irakasle izateko ikastea. Hori, hori, jende askorek izaten duena hori da. Ai, ba ikasik inberzen nuen irakasle, ez da? Bai, aurrekin oso ongi eta gurasoekin nik oso ongi... Osa, nire oso ongi gudatzen aiz. Ni egoikoekin buroklasea paperak eta eskuntza eta eskuntzakoekin gaizki beti. Paperak eta da, elburua bezakiz, eh? Txipakean, nire aurrekin egon nahi dut. Claro, zu nahi duzuna da, eta uste dut oso posgarria izan behar dela, ikuste umeak eta dakitela zuen abestiak, eta abesten dutela, eta ikastetxeetan ere joten zarete, ez? Eman aldiak. Gutxitan, ditzen badin badin gute, eta lagunen badin badin badin, ezin dugu, gu lanean gaude. Horren ezin gara joan eskoletara. Ezin zarete joan eskoletara. Osea, que gehiago izaten da udan, ez? Batez ere. Ez udan, justo azte burutan. Ah, azte bukaen eta magerrek.
Udan da ez. San Fermin. O sea, que San Ferminitan orduan da, o sea, que juerga eta listo. Baina, bueno, San Ferminitan bai abestu alduzu, ez? San Ferminitako gumei. Ez dago abesteko. Lana eta plazera ez duzu. Bueno, esak egin disfrutatzen duzu ondo orduan, ez da? Oso ongi, bai. Eta, bueno, orain zerbaitetan zaudez abestia barriak egiten ari zarete, ero... Bai, justa azte honetan bukatzen dugu ya diska berria. Diska berria, zelan deitzen da? Jakin aldugu? Ba, Sator Jator. Sator? Bai. Nio jarriko diogu pixko heavy eta igual Sator Jator hortxe. Sator Jator, bueno, hori hona da, eh? Ei, primizia izan da, eh? Oie, urrengo San Fermintako txupito beten izena izanen da. Sator Jator, itxu, itxu. Bukatuko zua. Ba, lare, urte bukaerako ba duzu de proiektu potente bat, ez dik uste? Edo, bueno, potenteago bat. Zubera potente. Ba, ikusi dut, famotuenak Aña edo gello, ¿eh? Euskal Herriko katedral la visita. Esto hoy más luego la Navarrada bat. Navarra bat. Bilbaina bat. Bilbaina bat, ez ez, Navarra bat. Hombre, da no pagara Nafarroa, ez? Lau Navarra bat, eh? Claro, hori da. Probatuko gu, noeta bek egero guesarena eta Navarrarena betetzen, saietuko gara horre eramango ditugu eta mabierra aldoi. Eta festa bat egin gogo, zain. Hau, bo, apuntatzen gara. Noski, baiet, noski. Aurri gabe egite. Ni bai. Gau, zain, pasatuko zu. Bai. Ni gusatzen zain. Hau, torri, torri gurekin. Torri gurekin. Bai, bat gehiago. Gauze behar duzu, zara, egiteko hori barra arantzazen bitartean hartzera. Amari apuntatzen zu. Amari apuntatzen zu. Bai, eta egin izan du gauza gomentzako. Osa, gustatzen zait nire umen mundua. Baina nahi zandereinua, eh? Ba, bari, deno gara pizko. Baina, bueno, eta zure diskotik abesti bat, zuri gehien gustatzen zaizuna, barretik, eh? Esan alduzu zerri buruz den, ero zerbait? Diska berrikoa? Bai. Bai. Ditzen da, zain du lagunak, eta nik ustut, beharrezkoa dela laguna zaintza, ze minen baten dizuna, hori ez da laguna. Eta askotan, joaten gara lagun batek nahi egolako gomberarekin, baina min egiten digu. Eta hori ez da laguna. Eta igual pixkot, imaru, pues, lagun hori guzti, eta joan beste lagun batzu dekin. Bai. Bueno, ba, orduan, zer iruditzen zaizu? Animatzen zara abestera pozik bat zaude gurekin, dago zaiatuko gara pixka bat koreografia jarraitzen. Gure pozik, hau, eh? Animatzen zara? Beroketak, eh? Beroketak pixka bat egin behar dugu. Horain, lehen erran dudana, mugitzea, dantzatzea da. Zaiatuko gara, eh? Herriaren alde. Aber, aber zelan. Venga. Aber. Pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude eskolan, etxean, takalean. Pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude eskolan, etxean, takalean. Pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude eskolan, etxean, takalean. Pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude eskolan, etxean, takalean. Pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude gira buelta eman. Pozik bazaude gira buelta eman. Pozik bazaude eskolan, etxean, takalean. Pozik bazaude gira buelta eman. Pozik bazaude oiu egizu. Pozik bazaude oiu egizu. Pozik bazaude eskolan, etxean, takalean. Pozik bazaude oiu egizu. Bueno, gure burua egin txalotzen. Ongi, eh? Ongi bat dugu. Azerezeta gero. Ni urkori begira nago, eh? Demora guzian eta horrela, hobeto. Oso ondo, oso ondo ba, eskerrik asko. Baina, bueno, orain guazen jarraitzera eta ikustera, haber, ze kontatzen digun amaiak, ba, munduan zer gertatu den. Haber, aldatu egingo dugu, ze horren beste... Uf, horrein, baretzea, baretzea. Zerio, kostatuko zaigu, eh? Zerio, ez. Zaiatuko gara. Pozik, pozik. Munduan da, na, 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 na. Enga, Maia.
Esan dudan bezala, nazioartetik haratago doan gai batekin hasiko dugu gaurkoa. Izan ere, Marten ura aurkitu dute izotz geruzen azpian. Entzun dudanez, Betelu ur enpresan kezkatzen hasiak dira dagoeneko kompetentzia egingo ote dien edo. Tera joango gara egerian. Betelukoak, eh? Betelukoak eskatu, eh? Eskatu, nahi dutelako irekian sukursale bat, eta ez dakit oso ginola egin, eta garraioa... Normal, bai, dena zalantzak. Dena, Betelukoak alkateak editu adirazpen batzuk, eta esan du Marten patxaran atopatu arte, ez zailea interesatzen. Ioinioak. Hori dago la urarena, eta bueno, ba, posten direla, eta hori, baina, bueno, patxaren atopatu arte, ba... Patxaren atopatu arte, zer ez. Ah, on, niri izte zait oso interesgarria Marten ura egotea, nahi du izan, egon zela bizitza, ero dagoela, ero egon zela, ero lehen izan zela lurra bezalako planeta bat, eta zerbait erabatera izoztu egin zela, ero apurtu egin zela, eta igual guri ere bardina gertatu zego. Uste, interesgarria dela, han ura dagoela jakitea, ba, alkoholik ez dela behar, eh? Zego, oza... Urarekin bakarra bizia itekela, hori da, hori... Zientzelariek diote zientzelariek, baina bueno... Bai, gaina obrena ura da, ez? Freskatzeko... Beti norberak ez daukana, ura. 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 Hau, hori, ura. Ura. Bueno, dena den, hori, hainbeste teoria bizitzaren ingurua... Bai, hainbeste teoria, eta begira. Eta marzianoak, eta... Eta... Zasue sepetzaten duzue, bakarra gaudela, unibertsu guztian? Zemen gaude. Hori ez da, hori... Zer alde da da hori? Ba... Martiano batzu bai da. Martiano batzu bai da. Murcianoak. Murcianoak. Batek da egizta? Jo, ba, esan dezatela zerbait. Ni guzteko naiz, Marten dut dago. Igual batzuk egin bizitzara ba. Ni guzteko naiz, Marten dut dago ba, ni guzteko naiz. Guzteko naiz, hori da. Baina Euskalo, baina, bueno. Horrengo jarretuko dago. Jarrain ezatela, eta bueno, baina hori, bueno. Betelu. Betelu. Groenlandiara guaz, izan ere, bertan ez da giro. Duela aste batzuk, izeber bat askatu zen eta geroztik nora ezean dago. Dirudienez, Inarsuit izeneko bertako herri bat suntxitu dezake. Ni behintzat, bertan bizi ezkero, honezkero, ies egin nuen leku segururen batera. Ize berra nora ezean dago, baina ez alkolaz, uraz, ez? Bai. Hemen kasuan. Zare zera, askatasuna, kasuentan, arazo. Independentzia lortu. Bai, ize bergaren independentzia. Ez que, hau, kutsi beharko zen nortagon gibelian, eh? Groenlandia, Danimarka. Euskaldunak. Euskaldunak, bai. Seguro, baldin bada... Seguro. Bai. Nafarrak? Seguro, Nafarrak. Denak Nafarrak. Denak Nafarrak dira. Danak Nafarrak dira. Denak Euskaldunak ez. Ah, bueno, danak ez. Batzuntzako bai, batzuntzako ez. Bueno, hor ja, ez? Euskalduna egiten duena, ez? Euskaraz egiten duena. Bueno, batzuk esaten dute Euskaraz ez dutenak hitz egiten Euskalduna sentitzen direla. Baina, orduan, hitzak ez du hori erraten, ez? Ezagutzen batek, batek ez horretan. Euskaltzalea bai, Euskalduna. Euskaraz dutena. Guinik pila bat ezagutzen ditut horrelakoak, eh? Igual izango ere, ikurriña zaleak ez dara. Ez, beraiek esaten dute Euskaldunak direla, eta ez da egite Euskaraz. Somos baskos. Euskaltzaindia, sasu barko zen hor, Euskaraduna, Euskalduna, ez? Euskaraduna. Bueno, eta gorrela nigaren bitartean, ala ere, eta berga iso, ala ere, hoi erramarren, eh? Nola gantzaten tangentetik, zer, eh? Dena beti etxera, dena etxera. Dena etxera beti. Imaginatzen duzu ezer den ondarrun egotea eta errebente alako izeberg erraldoi bat etortzea kostara? Ze beldurra, eh? Ordo inoko zuten siren abiek, eh? Atunra! Hori bai izango zela atun handia, eh? Fufa, mao! Hori bai izango zela famau, bai, bai, famau zazu. Izebergaren punta. Izebergarria. Hor igual izuten. Izebergaren puntan, puntan, ez? Igual, kantu bat, kanekan, apunta, apunta. Groenlandian izebergan, izebergan puntan, puntaren puntan, herri bat dago arriskuan. Badatorrela, badatorrela. Norka rapatuko tedo ize berrori. Ura. Ura, hori. Potik bat zaude, nintxaloka. Amaia. Erabat aldatuko dugu orain gaia, Juan Carlos Erregea Unibertsitatean,
Kasadorekin batera masterra egin zuten ikasleen dokumentazioak aurkitu dira ustekabean kaxa batean. Dena dela, Kasadoren masterraren inguruko agiririk ez da agiri bertan, eta nik dio, zergatik ez diete Marten ura aurkitu duten ikerlari italiarrei deitzen laguntza eske? Agian erresagoa delako ura topatzea aurten. Agian, agian, behar bada, apika. Apika. Apika, hau, izeberg hori baino handiagoa da hemen. Hala ere, ni uste, hasiko gara hasieratik. Bai, rebobina. Pum, Big Bang. Baina hori da hasiera. A ber, hasieratik. Claro, bueno. Zuira kaslea, ja igual, gehiago jakin gudu. Bai, bai. Zein da hasiera. Badago bizitzarik beste batean. Arrautza, ero... Pum, ez. Hora, ia serio. Kaja de... Nola jartzaliote universitateari Juan Carlos izena. Erregea izena. Hoi ez da serioa. Oso gano izan da lapurtzen, Bai, baina universitatea, ja... Bai, kartzelan ere asko daude horrelakoa du bai, Argi dago, kulturaren aldarrik apendik onena ez dela erregea baten izena erratzea... Edo zen. Ezkuntzarena, ez? Baina, ongi ikasitakoa da, Bia, bia. Groenlandia jarriko diogu izena. Independientea? Gezurlandia. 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 Zenbat izaberk. Zeman master. Zeman master. Zeman Titanic, bai. Aurpegia, izeberga gaineko aurpegiak. Ba, Titanic guti, Guti ondoratzen dire, Gitsi. Bai, hori begia da. Bai, gitsi. Zer egingo dute, ez ondoratzeko? Seguro, Euskal Herriko ontziolaren batean hindi dago. Ondo doratu. Ondo doratu. Itzi zuen kasado... Zokoratu eta... Kasado, nik uste ez diogun mal minutu. Honek ez dira izango, martzianoak esaten genuenak, etorri direnak igual. Eta boteria daukat, eta igual egin aldute edo ze, gauza. Igual ez dira, ez zuen boteria. Ez que imaginazio handia daukat, erroa. Ez que etorri da urko eta ya... Fantasia. Denak pozik da. Bueno. Etxean, takalarean. Eregerian, eta bueno, gaila. Ni unibertsitatean. Aspaldi ez dugu alako freskurarik izan. Ez que, izan zara gure musa bezala. Gure musa, Amaia, gure musa da. Cuido. Ez da mus, da mus. Master bat nahi baduzu zuaz unibertsitatera. Kasado, eskondu pizkote. Azte ateraldia dituzuena lagunok, orain Euskal Herrira gatoz bueltan. Izan ere, jaiak, udako jaiak, etengabe ditugu nonai, Baionako besta kamaitu berri dira, Gasteizkoak dagoeneko martxan dira, eta zuek ezagututa parrandaz parranda ibiliko zarete, ezta, batetik bestera. Urko bai, ez? Aipatu duen. Bera... Urtsien leitza. Urrengoan urkokin joango gara, parranda. Ni desari da izango nezen urkoen erritmoa jarraitzatu. Bai, hori begia da, Bai, indarran dia dauka. Saiatzea, saiatzea. Jagimazte, Iteber. Sator feitor. Iteber batzu, bota eta listo. Zena, zena. Jalo, ez? Nafarroa nola da, ez? Izotza, ekar Iteber bat. Kristo potentzia. Nire masterra egin nuen jabe de garaian, doran jazna guarri. Eta edateko Juan Carlos edo, seguro bat dela koñak bat izan dela, hola, ez? Seguro. Juan Carlos primero. Txibas, hori da? Ba, zite txibas, hori kasado, kasadori, txibatu zuetzen. Hori ba. Eta, bikain. Mine kasado. Parrandaz parranda, hoxe. Parrandaz parranda. Hala, gailtza gu. Urrengo gana joango gara? Bilbora. Mori, Bilbora joango gara. Ah, baina ez dira patzatu jala? Bilbon, beti da besta. Beti da, goa. Ah, baina, hamin ez kezaukagu denbora. Baina Bilbon aste nagusia da, urte nagusia ezala, ez? Bilbon beti gara. Hoi da, Navarra bat, ez? Navarra bat, ez? Bueno, joango gara Bilbora, eta bebai joango gara Lekitxora. Hoxe, polita. Lekitxoko jajak. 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 Ondarun jasak. Eta lauean, ez, egustean. Bai, izaten dira, iraian lautik, bueno, igual nago izaten gaizki, ezkeni, eta ondarru telekitxo, badakizu, ez direla oso lagun handiak. Da horre, bertara joaten gara, jaietara. Beraiek ez dira tortzen, Ez dira, bertan dira, jajak eta gauean DJ. DJ. Jajetan jajetara. Jajetan jajetara. Guazen, Lekitxoko jajetara. DJ. Hongo gara, arrantzale jantita? Ni normal. Normal.
Nahiko arrantzale gogoa, nahiko arrantzale. Urdin, bentsa bai, ez? Pixka bat, kolorea, ez? Nire izarrea. Ez? Eolako euskal jantzak eta, jo. Ez zu, eta San Ferminetan? Bai, hori, hori. Ez pentsatzeko, ez pentsatzeko, eh? Oia, Nafarren kontradizioa. Claro, hori da kontradizioa. Akurri noen el Corralito Foror eta, uff, hartzen zuen kapitulu batean zera, txuriz joatea zera barzinaren, barzinada bat edo horako zerbait. Zaki, gehitu ditzen pixkatola, baina. Ez duzu pentsatzen hori, zer jantzia, zikintzen zera berdin du. Arrantzaleetan, ondarroko arrantzaleetan. Ez dago, baina. Bueno, barkatzen dizugu. Bueno, urrengo urtean ikusiko. Urrengo urtean ikusiko dugu. Garen gara izeber bat. Bezalan ekarreko izut zapi bat. Eta marteko jaiak? Noizene marteko jaiak? Guk edaz matuko dugu, bat? Egun nagusia aste artea da. Aste artea. Nafarroako gaiei helduko diogu orain, Nazio Batuen erakundeak ustez Nafarroan lapurtua izan zen haurtxo baten inguruko ikerketa abiatu du, 1985 gauzatu zen ustezko lapurreta hau Iruñeko klinika batean, eta Espainiako auzitegia kasu artxibatu bazuen ere, Nazio Batuen erakundeak ikerketa berrabiaratu du. Bueno, ematen du, umeen hori lapurten hori zela, ez? Bai, ez da. Milioika, hori, amarrak hartzeko... Eta oraindik daukagu. Eta kuriosu esan dut, esan du, Nafarroko klinika bat, eta nik uste nuen esan behar zuela abizena ere. Bai, abizena, baina ez du, ez? Klinika batean. Nafarroako klinika batean. Osteak izan alda... Hospitalean ez, hospitalean ez. Leku askotan ez? Ose, Nafarroa danean dago bordean izan alda, elonon. Betiko klinika. Klinika bat ez, zautzen dugula. Klinika... Ni bertan jaio nintzen, uste dut. Abai. Meraita oso arro dago. Ba, ni Gernikako arbolan. Ez, arbolan ez. Gernikako arbolan jaio zinen. Kabia. Euskal txoritxoa bezala. Horrela, abesteko. Gernika. Orduan zara, Gernikako arbolaren adeska bat. Claro, bizka bat, ez dira zu igarten, arantza zer nahi duen esan. Bai. Pintxo bat, hor. Bai, oinoi positiboa da, ez? Bueno, bai, zergatik ez. Pintxoak betitxarrak izan behar dira. Ez, gortez galetu datzu, positiboa da, ez? Zuretzat ez zara. Normalean askoz zentratuago goten gara gaietan. Bai, esan dizuet, eske urko torri da, eta egin gaitu bizka bat naztatu, ja, ez da, gaude. Barroan dugun ume bihurri hori. Nik uste, nazi, urko eta marte, eta ja. Ebene ere badago kaso bat, nork lapurtu du gure barruko umea beti hor serio zentratzen dugun. Berak ekarri du, bera berreskuratu du. Ba, berreskuratu du, baina zega. Zergatik berreskuratu du? Ba, Marten zelako. Aurdun gemendelako. Bueno, alegia, sortarik onen haupa diogu la investigazioan, da jarraitu ezagun. Baina, bueno, baino hori. Ba, hogeita amairu urte eta gero. Gure umetasuna ekartzea gati. Baina, bueno. Opa diego, ume guziei, pertsona guziei, bere umetasunak, bere lekuan edukitzea. Danak euki behar dute bere umetasuna. Bertakoek ez utzi eta Europakoek bai, eta gauza revisatu beharre izan, eta ba, bueno, ba... Asko daude gainera, eh? Aurrekoan drogasekin egon nintzen itxeiten, aria bera ikertzen hau, eta zago daudela, pio. Eta urte horietakoak, alegia larogeita pikokoak, edo lehenagokoak, edo, ze, bueno, justo hau, ez, ematen du, bueno, igual... Frankismoan eta ematen dugu zara beste praktika oikoago bat, ez? Baina, ala ere hori orain, ez? Baina, dola oita mair urte, eh? Eta orain, hemen, ez? Ez direla horren beste urte, ez? Osa, izan da... Eta zer izango da, beste herri alde bat zuten, ez? Patxi hilda gero? Bai. Jarraitu dela, horra gauzak. Hemen gaude eintza, gumbi txalo... Animatzeko pizka bat eta humorea sartu behar da pizka bat. Ze horrego gaiak oso tristeak dira. Amen da eta humorea, baina gure indar guztia, gure humore guztia... Ba bai, indarra, indarra bat eze horrelako pertsonak sufritzen dutenei eta danei, indarra emateko. Lagunok Lizarra garagoaz orain. Sanjurjiren eskulturaren inguruko txosten bat argitaratu dute, eta lehen zalantzaren bat geratzen bazen ere, txosten honek dio eskulturaren egoera atzera ezina dela. Zue iritzia galdetu nahi nizuen, eta zein duzuen gustokoago, lehengo bertsioa, ala bertsio berria. Berriz ere busti behar, eh? San Jorge? Dantzari fina, eh? Ba, Lizarran, Oierren herrian. Eliz batean, San Jurgiren 1800 urteko eskultura bada. Eta etxe homo edo etxe homoren antzera egin dute.
Ba, berreskuratzen saiatu, baina argazki batu egin. Aldatu eta bat ez be polikromia guztia, ez? Galdu zuen eta bueno, polikromia orai kolorea badauka. Kolorea badauka. Orai da, iduri du kromo bat. Orai iduri du kromo. Ni ja baina sita dizkete marraztu da bekaina. Dena dena. Ongi dago. Hartzen ja. Ni lengoa nahiago dut beti. Drag queen. Kontua da, ez dela lehenagokoa. Desberdina. Hori izarra beteko da, ez, turista. Hoi nik pentsatu dut. Horrakatik bakarrik, ez? Bai, azkenean ni uste marketing kontua dela. Horra joan beharko gara egitera. Ja, ja. Eta... Bueno, la marketing eta da berriro ere, ba, santuen eta sakratu eta paganoaren inguruko baloratzea berriro, hau historia, hemen dago, begira jainkoa dago, hemen nola... Oi, oi, oi. Ostras, zelan gaude gaur. Bai. Momentu batean pentsatu dut galdu, osea, Oskar galdu egin dugula. Juanda. Marte. Marte da, Juanda. Hemen dago, de repente konektatzen dut alako... Aspirazio. San Juri iren zaldi gainean gantzara. Ni San Jurko ditote zei burura patxin laguna hori, eh? Patxin laguna. Jurko elementu hori. Atera zuten handik, ez. Bai, atera zuten, ez? Estatu golpea gantzuna, ez? Bai, baina hemen zegoen, ez? Eta gero atera zuten, edo karri zuten berriz, edo... Uztu gut atera gutela, ez? Bai, ez, erorien... Zer raro hitz egite gute hauek, eh? Erorien... Etorri, berriro, etorri gana. Monumentutik atera zuten, ez? Askatasunaren plaza da orain, ez? Iruñeko... Eta hor zegoen... Bai? Jorge, izan. Ez, San Jurjo. Ah, San Jurjo. San Jorge, San Jurjo. Eri, San Jurjo, claro. Hor dago, koska, eh? San Jurjo, frankista. Txiki. Militar. Ados bazau de hora, inbitxalo. Listo. Horten. Ederki ari zarete, baina gai ez aldatu behar dugu. Euskaltzaindiak 12 euskaltzain urgazle berri izendatu ditu, eta horien artean Xavier Peritz euskitze izenez ezaguna. Eta adi, zeren eta entzun dudanaren arabera, datorren izendapenean Fernando Ambustegi izan daiteke hautagaietako bat. Azkenean! Gusten duzu? Eta esan, ez digu esan ez, ebe? Jo, nik, a ber, enekantak egatera behar du diskoa. Eta nik hau, imarren publiko, baina, hola, makrobesta batekin, baina kontratatu behar dituen, azte buru batean egin behar nuen. Eta ja... Amaia egin du... Beti sartzen ez urkartzen diarekin, eh? Bai. Beti antzerkera. Baina hor, ni sartu horretzena aldatzera. Aia, organiko zikin hori... Organikoa marroira, ez? Ez que, euskaltzen dia beti dago... Ez da, amaiur, amien amaiur... Ba, ez da, kresto nazte barrazteak egiten. Restu behar da, ez. Bai, ez da. Zaildu. Ni zurekin nago, bai hor. Fernando sentitzen dut. Ni euskal sentitzen alde nago, ni ados nago. Bani ez. Eta gero egin dezala bakoitzen. Zerrexaden kritikatzea. Ez, baina euskera ezberdinak mantentu berdira, hitz ezberdinak. Euskaltzen dut ez dut euskal zaineko, ez dut gaten. Favorez, mesedez, arren, otoi. Otoi. Ja, otoi hori. Eta orain du hori. Eta beti aldatzen, eta beti aldatzen, zoratu egingo gara. Dena den. Zergatik hobeto dago zuk esaten duzuna, eta ez guk esaten duzuna. Ez dago hobeto. Dago hobestua. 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 Beste erabatera hitz egiten dute. Pinagoak ematen dute. Konturatu zara? Apezak. Zegazki ulertu, baina... Lasa, gu maite ditugu. Euskalduna dira, eta... Txistu egin dituzue, baina maite zaituzte gu oraindik. Bai, baina. Salvador. Salvador. Gu ari gara met Euskalaren martean. Euskaltzain diari da Euskala, martean, euskitzarekin bilduko gara, eta bueno, euskitza, gero beste amabiak dira Arginano... Euskaren bat da, euskaren bat da. Dudik gabe, dudik gabe. Hane gartu buru... Meta Euskara, egiten dugu. Usotxo, hain da usotxo San Basilio. Eta... Euskararen martean gaude lurtarrak beraien gauzak egin alizateko goitik zaintz... Lasai. Denborarekin kontratu gara. Martekoak euskalduna baginen, gu joan ginen martera. Hau, tuin bat, ez? Nola gu joan ginen, gu torri ginen. Ez gu joan ginen orain dela asko martera. Eta gero martetik onatorri ginen, eta gero martera... Baina finean sortu? Gu gara lehengoak. Baina gu, ez euskaltzen dira. Gu sortu ginen marte beretik, izeber berri badator. Bueno, Amaia, urrengu gai hauazen ikustera, berreztaz.
Kirolaren tartea da orain Cristiano Ronaldori bi urteko kartzela zigorra eta 22 milioi euroko isuna ezarri diote. Giza joa ez da, niri pena pixka bat ematen dit, eta zuei? Zer ditu berrogei, hartzen dute 22, isuna eta jazta. Eta listo. Eta kartzelara joango da? Giza joa. Berriz ere kristabakin hemen, San Jordi, Cristiano... Eta kristabakin sartzen hemen. Da, izan. Giza joa. Fedegabeko... Eta gaina diruak kristautasuna. Euskal Zainbiak esaten du, hau dela beste gai bat, ez dugu ezagutzen, Cristiano Kaixoa. Cristiano Kaixoa. Eta... Portu bezakin hitz egin, igual, ero, ez? Pizka bat, da ber, adosten duzen zerbait. Ez da, gait, ni uste dut injustua dela. Zer? Ya está, injustua da. Injustua. Ez da bat ere injustua. Jakin behar genuke, bera jokatu duela, ez du garbi jokatu, hotz, alegia, hau da, koma. Hala balitz banioke, bagenizken ikioke. Hori bai dela, euskaltzen ziako, baina hitzik onena, Urgazleak urren urtean dira, Urgazleak urren urtean, jongo gara urgazleko toako festetara? Urgazleak. Eta denetarik egin aldugu, ero? Urra edan. Bueno, dena den, hori ba, Cristianoena da beste berriro ari dira jokatzen eredua, ez esan nahi du, ordaindu zure impuestoak, eta beste hau txatzen. Beldurra sartzen. Baka, Ronaldo ere ez da eskapatzen. Zua. Bai, eskapatu da, ze italiara ganda, eta han seguraski, ez du arazurik izanen, Espainiako ogasunarekin bezala. Ogasuna! Hei, hau! Ogasuna... Non, kiroletik nora ogaz? A ber, kiroletik? Azteko irudi moduan honako hau aukeratu dut. Bartzelonako taksisten greba, entzuzen, ez da lehen aldia, baina oraingoa izugarria izan da, eta argazki honetan ikusten dugu nola Bartzelonako kale nagusia guztiz itxi zuten, hain zuzen 1500 taksi auto aparkatu zituzten bertan. Ostra, hor, Oskar, zu zeuden hor? Hor? Taxi, baina ez. Taxi. Ero zure itxurako bazen hor, zegoena. Zango zen, ni justo... Zu ez, ez? Martziano bat izan. Horrala ere, jo, denek, bueno, taxi kolore berdina dute, ez? Beltzata hori, eta gero, ez pasaude ondoan, gero, aber, raspatzen zuzu zure autoa, eh? Ez, mugitzen mazara sobera, non dago nire taxie? Baina barruan zuden taxistak edo? Ez, kanpoan. Kanpoan, pentsatzen dut. Gero, bera, guazen etxera eta bakotxa bere taxire eta... Zure klona taxista beste bat, hor kanpoan zegoen. Aha. Ah, bai? Bai. Bauzu klona taxista. Mira, ez euskaltzen diakoa, bez baizik eta zu. Uf, ba... Mira, uf, non da honela auto. Zora, nana, ben, ez duzuk ustean gorri jantzita, han ezkerrean. Gorri guzti erratuta zauzke bezkaldi izkitzutuetela. Hori ondo beste bat, beste euro bat. Bezkaditzoiek zira bitzen. Gustatzen zatzen. Baina galtzen ari da. Tek. Greba egingo, ba, genizken izkioke, hobeto leudeketene genizkiteke. Ba, guti goiti biti, bai. Guti goiti biti. Eta zizketeketek. Bai. Azkaren ez gara busti, taxi da bilekin, kontrolatzen dut. Ari gara, berri guztiak gara pasatzen taxitik. Igeri egin. Horta, ziren artean. Itze bergaren pontan, busti gabe. Dana eran dugu, da listo. Itze berguztiak. Zer esango dugu, beti bezala animo eta justizia gertatu dadila eta... Ba, hori dugu, larri. Justizia itxua da. Diuduna, hori da. Zer esango dugu da, ez? Ez da gora. Horrelako kasuetan, martera joan. Berko dira, taxiak ez, Leicester. Jaro, hor berko dira. Berko dira. Ba, eta ura badago. Daura badago? Ura badago, ba. Ba, listo. Bitxikerien tartea da orain lagunok. Estatu batuetara goaz, bertako Kaliforniako Fresno hirian, hiru emakumeek denda batean 17.000 euro lapurtu dituzte leginsetan. Ikusi bideoa eta ikasi nola egiten den lapurreta azkar bat.
Jode, profesionalak. Ostra. Hala. Lasai, lasai, eh? Hey, bim, pam, pim, pam, pim, pam. Daino rezai etortzen, ez? Bai, neska gure. Hori neska, baina gure. Langilla, eta zaten dut, buf. Ah, iso, ez dira. Ni irekin ez doa. Ostra. Bira, oie ni bezala dire. Ni dende batera gaten ezelek, segiten hause, eta... Eta aukera. Oie, kera gauzak argi, ez? Arrukan egin bat, kruatzen jertxe bat, hemen. Eta lista. Eta lista. Dela ben, hori amazazpi mila euro lort... Amazazpi mila euro? Horren beste legin... Eta ala ere, ala ere... Arropa gehiagi, eh? Zola, noen zure abiliko dut egin bertzen. Saltzeko izango da. Ah, bai. Berdena den hori, eta... Saltzeko, saltzero, saltzeroak. Material hona, ze oso moda handa duen legin zak, ez orduan azkar saltuko dituzte. Azkar? Azkar, ze oso... Saltzen, saltzen, eh? Saltzen, saltzen... Estatu batuta gure gintzak... Esta muy bien... Esazazen duden dakuak ez... Ala ere dendaria, ez dakit dendaria zen hori, baina bueno, pixka bat induela, eh? Duena. Kobratu kopa, kabar. Arki dago jabea ez da, baina, igual ikon dira. Zer pasatu da, hemen? Ozea, goiz, ez zesal, ez zesal, mentu. Hame, se duen fresno, ne? Mucho fresko. Fresko zegoen, bai, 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 bai. Fresko, fresko. Jo, ez zelako gauzak ez da. Denetari bada. Kontrolatuta hauge, baina leku guztietatik, eh? Guztien duzu, eh? Eta gero gaiztuak Euskal Zaindia, eh? Eh? Hori da. Kara, baina hori ebastia da. Gaiztuak Euskal Zaindia. Hori ebastia da. Hor zauden eta hartu dut, eh? Hori ebastia da. Ja, ez du pitatu, eh? Zagi. Ez ez du pitatu eta zebez. Nik ez da gire ebastia den. Badu pitatu? Claro. Cristiano Ronaldo. Ez da penalti. Ez da penalti. Ez da penalti. Ez dago, claro. Beste bideo bat ezarriko dizuet orain. Hau ere, Estatu Batuetatik Texasetik iritsi da. Bertako preso batek kartzelatik poliziaren autoaren sabaian ies egitea lortzen du. Begira, ikusi bideoa. Eta hori grabatzen dira? Horraño, eh? Hori da, ez que zer, zuzo da zer lasai-lasai autoan eta zer ez da zara grabatzen. Bazen lasai-lasai autoan gainean presuna bat duzuna eta... Bai, bai, grabatu duena igual isuna, ez? Hori da, claro, ez? Ezin da grabatu, ezin da mobik euki, ezin da, ezabez, zu joan behar zera egitatzen. Hor duaz, zer gertatzen da horrekin. Hori, hori, hori. Ez dena presoa, ez dute, eta, eh? Eta bigarrena, zer? Eta aurratu kasik eskuinetik, eh? Ah, hori, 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 hori. Trampetan. Beti, beti. Trampak asko egiten du. Beti igual. Gero eta trampa gehiago. Dena, bueno, falta da justu nik ustean... Bukaera. Aurreko zati ere, ez? Ba, nola atera den tipua kartzelati. Baina txuria eta dena amorea, ez? Ba, nola atera sirena revisatzera, ez? Baina ez dut gara sirenaren atzean. Eta gara duten ikusten, eta... Bueno, Joni, guazen donuts batzuk erostera. Ez da, ez da, plano zarratuak hor, eh? Beste kaldetik, ero, zein ozein, ez? Egoten motorrean, ero, beste, ez? Eta... Pelikula bat egiteko. Eta, ok, ez da gizan bat kilometro ibiliko zen, gerrikori gabe. Gerrikori gabe. Eta kasko gabe. Eta kasko gabe. Igual fitxatuko dute egiteko. Igual kartzelera bialik dute, eh? Bai, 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 zi, hurre, amendik, eh? Hollywoodera.
Hori juntatzen mali bada Legginsenekin. Haze kuadrilla. Amaz azpi mila euro. Leggins uju ez. Telma Luis eta Sean Connery. Sean Connery. Sean Connery. Sean Connery. Son comedy. Son comedy. Comedy. Son comedy. Comedy. Oida. Ara son. Es que rank está tú bastante en Sgaren BC, ¿está? Ni cantar. Bueno, ni cantar. España me llegará. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Uy, cerrando. Uy, cerrando. Está ahora, ¿va? Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Uy, Aufi, ez? Aufi, Aufi! Umetaz, zu umekin asko eroten zara eta zerbait ezaten zenean oso gogorra, eroso, dezen, Aufi, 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 eta denpora guztien horrela. Egin! Aufi, bai, gu ikastolan ondaron, zerbait, zuk ezaten mazen duen zerbait, ba, orain ezen duzun zerbait. Oi, zu bizarri ikastolan! Aufi, Aufi! Aufi, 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 aufi. Aufi bat gehiago egiten duzula uste, baina... Uf. Ake polita da, urrengoan umei, hori, aufi. Aufi, aufi, aufi. Aufi, erakutsi guztu, ja. Aufi, aufi. Aufi, aufi, Amaia, aufi, aufi. Amaitzeko Anisakis gaiari helduko diogu, izan ere bolo-bolo dabil azken aldian edabideetan, honen arrisku ez ohartarazten ari dira, hartu beharreko neurriez, dituen kalteez, eta ni egia esan izutzen hasitanago, arraina jateaz uztekotanago, eta kaleratera naiz ean nafarrek ere percepzio hori duten edo lasai jarraitzen duten arraina normaltasunez jaten galdetzera. Eta Iruñeko aldezarreti jarraitzen dut eta beste bat harrapatu dut orain, Joanes da bere izena ea ze kontatzen didan. Joanes, pilpilean dagoen gaia da arrainek anisakisa dutela, gero eta kasu gehiago ematen dira, ni egia esan izututanago, arraina jatea zutzi dut eta ea zu ere berdintza duen galdetu nahi nizuke. Bai, bueno, pixkat bai. Ba, arraina jatean orain pixkat beldurra, baina bueno, batzutan gaina esaten dute izoztu behar dela 24 ordu, zurrena 5 egunez. Bai, ni bueno, etxean jaten dugun arraina beti hori. Ezkailuan egun pare batzuk, baina bai pizkat beldurtua bai. Ba, nik ez, nik arraina jaten jarraitzen dut. Ez diot beldurrik, egia esan. Ba, ni jo arraina berdin jaten dut, ez nago ez izuturik, ez ezer, osea, ni beti jakin, osea, arraina leku berean erosten dut, eta ez dut inoiz arazorik izan, eta pozik nago, erosten duen arrainarekin. Ez duzu kasurik izan, orduan gaizki sentitu zaren ez zure inguruan ez da? Ez nik ez dut izan, eta nire inguruan ere ez dut ezagutzen gutxienez. Batzutan gaina esaten dute izoztu behar dela 24 ordu, zurrena 5 egunez? Bai, ni bueno, etxean jaten dugun arraina beti hori. Ezkailuan egun pare batzuk, baina bai pizkat beldurtua bai. Ongi, neurriak hartzen dituzu orduan ondo joan, ez du ezakio harrapatuko. Hori, neurriak beti. Batzutan normatzen dut, beste batzutan fresko hartu eta... Zu beraz ez diozu beldurrik. Ez, ongi egina eta listo. Eta listo, eta bentsat kasurik ez duzu izan, ez da? Ez zuk, ez inguruan, ez familiak? Ez. Egia esan hemen arrain gutxi jaten dugu. Bueno, bentsat nik, arrain gutxi, eh? Baina ez, beldurrik ez. Nire etxean, normalean, arraina freskoa erosten da eta ez dugu izozten. Osa, erosi eta egun berean, zuk aldatzen dugu eta ez dugu inoiz terazorik izan. Ez nuen ezagutzen izoztearena, osa, ez dakit. Orduan, lasai, nire igual lasai bueltatuko naiz berriro jatera, eta bueno, pasatzen bada, pasatuko da, eta... Ez azkenean, pasatu behar bada, pasatuko da, baina... Nik ez dut ezagutzen nire inguruan gutxienez arazo izan duen jenderik. Orduan esan dezakegu Iruñan behintzat, Iruñan saltzen den arraiak ez daukala nisak esi. Bai, gutxienez hemen esan dezakegu, nire inguruan gutxienez ez dagoela arazorik. Gaurko kale galdeketarekin iruindarrek argi utzi didate arraina lasai jaten jarraitzen dutela. Eta zuen kasuan ere horrela da? Ni bai, lasai jaten dutu bai, zuek? Nik ere, aro loko. Arraina. Aragia, arraina. Ez duzu jaten gutxi. Gominola batzuk bat tiburo. Bai, ospa. Oneka, oneka. Oneka. Oneko aderatziz, eh? Gelitu zara Marte, no? Ez. Nahasi nahi zaitu. Euskal zaindia begiratuko du ongi. Anisak izti bat. Urgazleo. Urgazleo begiratuko. Oneko Xabier. Oneko Xabier.
Bueno, dena den, nik ez dut ere arraina asko jaten. Saiatzen naiz, baina ez dut gehiegi jaten. Nik ere gitxi, baina jaten dudana ez naiz pentsatzen egotena, ez, horrekin. Hemen, horretzen zarete, gripea, eta horretzen zarete nola jarri zituzten ere eskuak garbitzeko gauza leku guzti. Kriston beldurra sartzen digute, gauza guztiekin. Nola zen beldurra gehi ez jakintasuna, igual gorrotoa, arrainari gorrotoa sustatzen. Hori da, eta lehen zen behiekin, eta gero izango da, eta gero bai egon zen egaztiekin. Osea, gauza da, beti zerbait ateratzea, baina zergatik ateratzen dut horre gauzak. Eta gero kon batez ere da, kampainak dira. Proportzioa, ez da? Zer kuriosoa, gaz batzuk ikusten dira proportzionatuagoak direla, eta beste batzuk argita garbi ikusten dira, ez direla proportzionatuak. Ez, honetan interesak gaudu, ez? Bueno, interes ekonomikoak, ez, gehienetan. Arate, eta orduen... Baina, baina, inbestearren jatote da, Ba, kasuak bai eman direla, baina, bueno, ez da gara inbertzerako. Gerta harren gutxiago dagoenetik, eta gero eta itxasuat, ez? Zikinago dagoenetik. Zikinago dagoenetik, eta gauza askortik, etorriko da, orduan, zer, pentsatu dute, ba, venga, arrain gitxiago joan behar da. Da, zer egin dugu? Baina, ara, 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 konspiranoiko puntua, eh? Konspiranoiko? Konspiranoiko? Ez du onartzen, hau. Estaltzen dira, gertatzen. Karekin, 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 konspiranoikoa, konspiranoikoa, bieko. Hoi zer da, hor baizeta, ari, ari, bez, konspiranoikoa. Kaberbi. Hortxe. Kaberbi, abreviazioa. Urrengo arauteken aterako. Berbi, zer da, hitza ondarotarrez. Berbi. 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 Ah, berbi, berbide hitze, berbi. Berbi. Berbi zeuri motetzu. Berbi, berbi. Berbi. Ez ama guri berbi, ez. Zuri ez berbi. Berbi, berbi basko. Euskal berbi. Bori, anase, ezuk arraina ez duzu jaten. Erbatxo. Eta jaten duana, botatzen da pixko... Anisak. Nutela pixko. Nutela pixko. Ah, nutela. Arraina, ze bai, Hori zu probatu inoz. Hori da, antibiotiko natural. Txorixo egin probatu dut, baina horrekin ez, horrekin ez. Da, gaur afaltzeko. Bueno, probatu beharko dugu. Anisakiz baino kerrago igual. Igual anikakiz. Anikakiz bai, Anikakiz. Ba, bueno, baina, bueno, apunta hau egin behar dugu gauza berriak. Euskal Txandiak ez du apuntatzen horre gauzak. Guari gara. Barriak. Ari gara, gara, gara. Euskal Txandiak ez du atxeden ikartu. Arraina. Usta dut zuberan ez dut Euskal Txandiak horra nire. Beti dago, beti dago. Badazpadan beti dago. Ak asmatzen. Ak asmatzen. Herriaren alde, dena, herriaren. Egin, a. Famili, a. A. Arraina. Aztakiri bat. Bueno, lagunok, ba, hauxe izan da gaurko prestatu dudan guztia, mil esker zuri Urko hor izateagatik, beste bat arte, eta bitartean ongi izan. Agur! Bueno, agur! Eta ondo ebili. Eta bueno, orain, ongi. Orain izan da Euskaltzain dia. Ongi etorria. Ongi etorria. Dena kontakta. Tika, urgazle izan. Ondo ebili, beraientzat ongi ebili. Da guazen zatidaren txokora, aberramen daukagu lehenengoko irudia, argazkiak eta marrazkiak komunitatekoa. Bueno, nizango nintzen hori, Zati... Pastela. Zati mediterranea, ez? Niri asko gustatzen zait txokolatea. Ni uste bihotz honeko pertsona bat dela pastelaren zati handi hori hartzen duena. Eta orain azalduko dut zertaz. Zergatik, aber. Txokolatea honitz, azukrea honitz, igual, igual ez du, da nire irudipena. Uste dut, txokolatea, azukrea honitz, eta badaki, hoi, txarra dela. Osasunerako, bazpada, zuei kaltez egiteko, euriak nire gainartuko dut. Euriak niri. Dieta mantentzeko, orduan bestearen dieta mantentzeko. Claro, besteen. Eta euriak bakarrik. Horrela doa mundua, klar. Baina, bueno, hoi da nire interpretazioa, bertze batzuk ere. Argita garri, euskaltzain diari, euskaltzain diari. Bueno, ia iru zarete, bainera, orain. Ez, ez da pentsatzen. Baina ez dago atzera bortan. Oi, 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 oi. Hori ez daukeratzen. Euskaltzain diak egiten duen egin duzu. Eta batzutan zuzendu. Hor, ondo ez. Batzutan euskaltzain diari tokatzen zaitu. Lan zikina egitea tokatzen euskaltzain diari. Eta batzutan garbitzea. Eta kontuan garbi behar. Euskaltzen dira hori, papera. Papera. Papera, idazteko. Besteen zikinkeria garbitzen dituela. Eta hortzeko eskuila zein da, orduan? Eta ze homenaje gutxi euskaltzen dira eta paperari. Baina ze da garrantzitsua, ezin gara bera gabe bizi. Hori bai dela maitasun. Hori bai dela maitasun. Kanta baten berezi garria. Maitasun, hori da.
Bon, nik esan behar dut, beharrezko maitasuna, ezagutu ditu dela gure etxean periodiko papera, gure osabak taberna batean egiten zuen lan, eta zegoen komuniko paperik, eta periodiko papera ekartzen zuen, horrela hazi naiz ni, horregatik naiz, alako gizaki. Zasi, posiblea. Berri Franco ha muerto. Eta, ze sekzio erabiltzen zen, noen? Pedizunen guztokoen, karta saldirektu. Azkela. Osa, dena izparrangia zazi zen. Gelitu zara, eh? Zasandu, itzuli mesi. Ez ez, hori etzen euskara, hori etzen euskara. Ez duzu esan, euskaltzen dian apunta, izparrangia oso itz aintzinago itza da. Izparrangia. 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 Izparrangia, egunkaria. Hoxe, eh? Izparrangia. Urrengorako, euskaltzen dian badakizu. Bueno, beha zen gende, lan guztia onartu behar dira, batzutan uste dugu gure lana dela zaiena, baino lan zai asko daude, beraz. Bai, bueno, dana izan da txantxak, baina, bueno, hor, bakoitzak pentsatzea nahi duena, ezta? Eta urko, eskerrik asko, gurekin eta egotegatik. Gusto lagun zara. Aitzongi. Bai? Bueno, gu bentsa zurekin guztora egon gara. Gu saiatu gara, sator jator. Sator jator. Eta zure kantak ene kantak. Pozik basaude, eta bera dana. Mila esker, eta umekerietan aritzen usteagatik. Orain gaude umeagoak. Zu etorri izan genetik, ja, haber jarraitzen dugun horrela. Ume oro aprobetsatu nahi du. Hori. Ume oro aprobetsatu? Ai, Fernando. Da zui be bai, Fernando eta Oskar, eskerrik asko, beti bezala, guekin egotegatik. Gure saltzero, saltzero. Gaur bai egon direla saltzero, saltzero, Zta? Zirikatzaien mugan, bai. Eta bueno, zuei batez ere, guekin egotegatik, eta bueno, espero dugu ondo pasatu zuela, eta ondo ibili, eta arratsaldean. Jo. Jo.